Hortxe, unetxo horre, jakin dizen misterio guztia, hortxe dago. Hortxe dago. Eta bagoaz, azkenerantz bagoaz, eta hau izango da, soldadu noa soldadu. Trikitrizia, era tradizionalen baina doinua Kepa Junkerak egina. Eta Kepak egiten dituen guztiak, horrez, ikusiko duzue, zer doinu horita xamarari. Soldadu noa soldadu. Thank you.
Eta horrengoa bai, hau azkena izango da. Zan beharrik ez dago, honen erdian, egun da, batzutan, eskapetako gogoak, moten da ustamentik. Olako musikeriak, fondoan egita, baina hausia tokatu da, tamat. Amaituko dugu, Pello Jose izeneko doinu agaz, agur moduen, despedida moduen, Kepa, Inigo, Unai, eta Pello Jose behain zuzen, Keparen, danoren ez, doinu estimagarrien edo maitegarrienetako bat da, eta bere trilogiako azken diskoan etxean, ez herrian pakatu, sartu eban, Pello Jose behau, Grekoren batek kantatua gainera, grazia, tenaz. Eta gu hori hartu dugu, despeditzeko ere bat, oraintxe ikusiko zuen moduan. Eta zer esanik ez? Eskerrik asko. Jaioko dira barriak.